Jose Antonio talde kriminal baten biktima izan dela uste dute Guardia Zibilak eta Ertzaintzak. Antza emakume batek gizonak erakartzen zituen harremanetarako aplikazio baten bitartez ondoren haiei lapurreta egiteko. Iluntasunean gorderik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Gure lana izango da horiek argitara ematea. Nahi beste maitasun istorio sortu dira online plataformen bidez azken urteetan. Baina baita krimen pentsa ezinenak ere. Jose Antonio Delgadoren maitasun istorio virtuala tolesgabeko ilusio hasi zen. Baina honen moduko hilobi batean bukatu zuen. Imagina daitekeen modurik latzenean gainera. Josetxu bizirik lurperatu zuten. Josetxuk 300 kilometro egin zituen hitzordu baterako. Topatu zuena, bihotzik gabeko pertsonak eta heriotza izan ziren. Prestatu zaitezte, egiaren bazterrik ilunenak ezagutzeko. Krimenik latzena ere, uste baino gertuago egon baitaiteke. Jose Antonio Delgadoren anaiak ezin du sinetsi gertatutakoa. Irailaren 6an esan zuen Zaragozara zijoala asteburu pasa, baina zuten beste berririk izan eta kezkatu egin ziren. Llamamos al trabajo y no había aparecido a trabajar. Jose Antonio Delgado 54 urte zituen, getxotarra zen, informatikaria oso ezaguna zen, bere inguruan, pertsona oso jatorra, eta diruz ondo zegoen. Lagunekin hitz egin genuenean, eta zenideekin, esan ziguten nola gizon jatorra salda. Arduratsua, bere lagunen laguna, gizon arrunt bat. Dibortziatuta dago eta seme baten aita da. Ez du beharrik, baina gurasoekin bizi da 2019ko irailean. Bananduta zegoen ez eta ohikoa denez ligatzeko aplikazioak erabiltzen zituen. Eta badu aplikazioan sartzen zen noiz behinka. Irailaren 6an, goiz horretan, lagun batekin elkartu zen. Eta kontatu zion, nola arratsalde horretan Zaragozara joateko asmoa zuela emakume batekin egoteko. Dulce Angel ezizena du emakumeak, aingeru gozoa. Luzenin geratu dira, Zaragozako herritxo batean. Han bizi omen da emakumea. Irailaren 6an, ostirala, Josetxu lanetik atera eta Zaragoza bidean jarriko da bere kotxean. Herriko tren geltokian geratu dira. Herri txiki bat zen eta toki publiko batean gehitu ziren. Baina, emakumeak esan zion, intimitate gehiago edukitzeko beste toki batera joango zirela. Kotxaren bidean zihoazenean, gizon bat agertu zen eta kolpeka hasi zitzaion Josetxuri. Gizonek emakumearen laguntzaz bortizki eraso diote Josetxuri. Eskuak brida batekin lotu eta auto barrura sartu dute. Egin dezagun hilabete eta erdi atzera. Zehazki 2019ko uztailera. Florin izeneko gizon batek neska bat ezagutu du Badun. Daniela Mendoza du izena neska gazteak, eta hitz egiten hasi dira. Ordu gutxitan hurrengo egunerako geratu ziren fizikoki ikusteko, elkar ikusteko.
Bere auto propioa eraman zuen, kasu honetan, eta erasotzailerekin fisikoki geratu zen puntu zehatz batean. Zaragozako Gailur herrian egin dute hitzordua, inguruko errepide batean. Elkartu direnean, emakumeak leku lasaiago batera joateko eskatu dio. Kasu honetan gainera, hotz zeukala esaten zuen emakume honek, eta abandonatutako etxe batera gerturatu ziren. Bera dirudienez bertan bizi zelako. Florin bakarrik gelditu da. Minutuak aurrera doaz eta urduritzen hasia da. Zerbait txarra gertatuko den susmoa du. Eta ez da biloker. Bapatean, bi gizon gerturatu ziren beregana, autotik atera zuten, kolpeka hasi ziren, eta Florin bazkenean lurrean gelditu zen, etzanda, eta ezin zuen ezer egin. Oraingoan ere, erasotzaileek brida batzuk erabili dituzte biktima immobilizatzeko. Loturik daukatela, kolpeka atera dizkiote bankuko pasaitzak. Gainera, ezer gabe utzi dute. Erlojua, telefonoa eta zapatak ere kendu dizkiote. Eta bere autoarekin alde egin dute. Errepidean botata utzi zuten, lotuta, eta handikan ordu gutxietara aske izateko aukera izan zuen, eta laguntza eskatzeko aukera izan zuen. Jo dezagun denboran aurrera orain. 2019ko irailaren 4 da. Josetxuren hitzordua baino 2 egun lehenago. Tuterako enpresari bat, badu bidez ezagutu duen neska batekin geratu da Luzenin, Zaragozan. Bella du izena, eta kasu honetan ere, amaiera ez da gizonak espero zuena izango. Julian tuterarra zen, etzeukan autorik, baina Luzenira gerturatu zen trenez. Non gelditu ziren, tren geltokitik oso hurbil, zegoen zelai batean, ilunpean, beste gizon bat agertu zen, eta kolpeka hasi zitzaion. Giltza ingeles batekin jo dute kalearen erdian. Helburua aurreko erasoaren berbera da. Biktima baitu eta lapurtzea. Bi kasuetan, emakumearen gorpua erabiltzen da sedukzio bezala. Perfila betetzen zutenek izan behar zuten gizonezkoak, adin zehatz batekoak, diru edo egoera sozial ekonomiko nabarmena zutenak, eta egoera familiarra edo familiartekoa ez zutena agian falta motako etxean edo lanean. Momentu batean, Julian korrik hasi zen, ihes egin zuen, azkenean harrapatu zuten, eta pistola batekin mehatxatu zuten, eta autorantz joan ziren. Julian ere bridekin lotu dute, eta autoaren maletegian sartu dute. 650 euro eta gainean daraman guztia lapurtu diote, eta toki mortu batean utzi dute. Lehenengo erasotik bigarren erasora, denbora gutxian eboluzio bat egon dela ikusten da. Indarkeria gehiago erabiltzen dute soinean duen guztia hartzeko eta baita txartelak eta bankuko kodeak erabiltzeko. Dana oso azkar egiten dute, hurrengo egunean naiz eta biktima loturik eduki, askatasunean biktimak bankura joan eta bere kodeak eta txartelak kantzelatu ditzazkelako. Orduan, ordu gutxi dituzte eta beraiek badakite bankutik ateratzeko. Erasoa jasandako aurreko biek bizirik irtetea lortu dute. Ez da Josetxuren kasua izango. Indarkeriaz kotxera sartu ostean, erasotzaileek gertuko pabilloi industrial batera eraman dute, eta honelako aulki batera lotu dute. Tenía unas marcas importantes en las muñecas, quiere decir que de alguna manera él las movió y se hizo daño en vida. La marca figurada que dejaban las muñecas eran compatibles con bridas porque lesionan la piel al intentar forzar las manos para evadirte. Bahitzaileek Josetxu erruki gabe jipoituko dute, buruan eta gorputzean, bankuko kodeak atera nahian. Badakite diruz ez dabilela gaizki, eta bera lumatzeko
edozer egiteko prest daude. Kasu honetan, Josetxuk erresistentzia aurkeztu zuelako, indarkeria edo bortizkeria gehiago erabiltzen da, bai biktima lotzeko, bai biktima isilarazteko, eta biktimak agian ez zuelako pinkoderik eman nahi, pinkode horiek lortzeko. Bi egunez eutxiko dio Josetxuk. Infernua lurrean biziko du. Baina hori ez da okerrena izango. 7 zaietz apurtu zizkioten, eta ezin zuen gehiago. Konortea zuen galdu, baina Josetxuk 2 egunez kolpeka eta kolpeka egon ostean, bazkenean amore eman zuen, eta bere banketzeko gakoak eman zituen. La parte traumática duele. Se produce como consecuencia de que has recibido golpes y como además esos golpes se dan con la intención de obtener una información, esos golpes no son de suficiente entidad como para que en el primero pierda el conocimiento, sino que es algo que a base de darle golpes termina desestructurando su cerebro porque lo que hace es un edema cerebral y entra en coma. Beraiek oso garbi daukate zer nahi duten, zein dan beren helburua, eta hori lortzeko behar duten guztia egingo dute. Ez dute empatiarik, kontrolpean daukaten, sentsazio hori daukate, beraz, segurtasun horretatik indarkeria erabilko dute. Eta horrela egin zuten Josetxurekin. Kodeak lortu ostean muturreraino eraman zuten erasoa. A este le dieron una paliza, entró en coma y luego después de eso, pues considerando que estaba muerto, decidieron enterrarlo. Lo que pasa es que no estaba completamente muerto. En la autopsia, una de las conclusiones importantes que se lleva al tribunal del jurado es que el fallecido respiró en el lugar de enterramiento por las muestras de arena y porque entró en las vías respiratorias. Todo eso indica pues, un sufrimiento importante. Konstiente baldin baziren Josetxu bizirik zegoela lurperatu zutenean, nortasunaren nahasmendu antisoziala nahiko garbia daukagu aurrean. 2 pertsonei buruz hitz egiten ari gara, ez dakigu zein den bakoitzaren inplikazioa kasu bakoitzean, Josetxuren lurperatzean zenek esan du lurperatu behar zaiola, resistentziarik egonda bien artean, 2 erasotzaien artean lurperatzeko ideiaren aurrean. Hiru egun igaro dira Josetxu Getxotik joan zenetik. Astelehena heldu da eta ez da lanera azaldu. Bere familiak ez du haren berririk arratsaldetik. Esan zidaten niri arinago kezkatuta zeudela. Normalean Josetxu harreman estua zeukala gurasoekin eta normalean egunero dei bat egiten zuelako. Non zegoen Josetxu? Astelehenean behintzat lanera joango zen, baina ez zen horrela gertatu. Familiak argi du Josetxuri zerbait gertatu zaiola. Hurrengo egunean, asteartean, desagertzea salatu dute. Ertzaintzak ikerketa abiaraziko du, Guardia Zibilarekin batera. Es que raro porque Josetxu no es de los que no coge el teléfono, me suele llamar, me suele no sé qué y tal. Y el martes ya a la mañana llamamos al trabajo. Llamamos al trabajo y no había aparecido a trabajar. Gure ikerketa hasi genuenean, Josetxuren lagun batekin hitz egin genuen. Berak, Josetxu Zaragozara joan zen egunean, berarekin egon zen. Eta hitz kafe bat hartu zuten, eta Josetxuk kontatu zion nola Zaragozara joango zela asteburua pasatzera, eta emakume batekin geratu zala asteburua pasatzeko.
Ertzaintzak Josetxuren gailu elektronikoak miatu ditu, izan zuen hitzorduari buruzko pisten bila. Bere gauzen artean tablet bat aurkitu genuen. Eta tableta horretatik argazki asko atera genituen. Argazki horien artean emakume baten argazkia saltzan zen. Emakumonek gainera biktimak erakartzeko oso arin bidaltzen zituzten argazki oso erotikoak edo argazkiak arropa gutxirekin. Zita, dakigunez, trampa bat zen azkenean. Poliziaren hurrengo pausoa, Josetxuren kontu korronteetako mugimenduak aztertzea izango da. Konturatuko dira, norbaitek 5 aldiz atera duela dirua bertatik. 300 euro bakoitzean. Oso harrarak ziren, ze guztiak gauean egin ziren, beti berandu, herri ezberdinetan. Eta gainera, ateratzen zuen diru kopurua, bankuak usten zuen diru topea zen. Anai-arrebak geroz eta orduriago jarri ziren, ikusi zutenean, banketzeko kameran gizon bat agertzen zela kaputzarekin diru hori ateratzen. Datu horiekin argi eta garbi zegoen, aurrean genuen desagerpena zantzu kriminalak zituela. Estuvieron sacando dinero de la tarjeta un día a la mañana, a la tarde, a la mañana, a la tarde. Mi hermano no aparece, son muchos días. Josetxu desagertu eta astebetera bere autoa agertu da. Irailaren 13an, batzar bat izan genuen Josetxoren arrebarekin. Batzarra bukatu genuenean, ordu bat igaro zen, eta Josetxoren arrebaren dei bat jaso nuen. Eta esan zidan, Iñaki, hildela, etorri mesedez. Josetxuren etxera heltzean gizon bat aurkitu dute haserre. Auto baten salerosketan iruzurra egin diotela dio. Autoa Josetxurena da. Josetxuren autoa lapurtu zuten eta oso arin Mil Anuncios webgunean salgai jarri zuten. Gelditu ziren gizon batekin Mercadona batean salerosketa hori egiteko. Eta erasotzaileek esan zuten autoaren titularra Josetxu ez zela agertu oso gaizorik zegoelako. Autoa erosi eta gero, zirkulazio baimenik ez dagoela konturatu zen. Dokumentazioaren artean, jabearen helbidea ageri da, eta harremanetan jartzen saiatu da. Lortzen ez zuenez, Bilbon bizi zen lekuzu batei deitu zion, eta eskatu zion helbide horretara joatea informazioa bila. Dirua ateratzerako garaian, beraiek kontrolpean daukate kamarak badaudela, beraz, beren burua ezkutatzen saiatzen dira. Baina ez dituzte beste gauzak kontuan hartzen. Eta arduragabekeri hortatik edo presagatik, akats desente izaten dituzte. Bai dirua ateratzerakoan, bai autoa saltzerakoan. Iragarkia berez oso arraroa zen. Kotxea Mercedes Coupe 220 bat zen, eta salmentaren prezioa 20.000 euro ziren. Hori oso arraroa da. Eta gainera, iragarkiaren testuan, saltzaileak azaltzen zuen, Euskaditik kanpo joan behar zela lanagatik, eta kotxea saltzeko premia zuela. Informazio guztia kontuan hartuta, esan genezake, naiz eta nortasunaren asmen antisoziala eduki, psikopatiatik ez daudela oso hurbil. Hau da, naiz eta antolakuntza hori eduki, akats gehiegi betetzen dituzte psikopata bat izateko. Hau, nartzisismotik gertuago dabil, beraien kontrol gura hori, beraien segurtasun horretatik edo dana kontrolpean duten sentsazio horretatik ibiltzen dira, baina arduragabeak izaten ari dira gauza askoetan. Orduan ez dituzte, benetan pentsatzen dituzten gauzak ez dituzte kontrolpean. Nartzisista batekin edo antisozial batekin egon gaitezke. Familiak kamera aurrean esaten zuen esperantza zeukatela Josetxu bizirik aurkitzeko, baina egia esan da kamera atzean bazekiten arriskuan zegoela eta posible zela Josetxu hilda aurkitzea. Parece ser que se habían dado otros casos, que sí, al de 2 o 3 días había aparecido a la persona que le habían secuestrado, pero este no era el caso.
Ikerketa sakona da. Lehenik eta behin poliziak Josetxuren telefono mugikorraren mugimenduak eskatuko ditu. Baita bere autoaren GPS-a ere. Bi gailuek Luzenin, Zaragozan kokatuko dute irailaren 6ko arratsaldeko 7:04. Ondoren, ikertzaileek une eta leku horretan konektatuta dauden telefono guztien zenbakiak eskatuko dituzte. Baita Josetxuren dirua atera duten une eta kutxazain guztietakoak ere. Bestalde, eroslearen lenguzuak deklaratu zigun erosleak eta saltzaileak Uteboko Merkadonan hitzordu bat izan zutela. Merkadonan egon zen hitzorduaren ordua eta eguna genekienez, berriro ere eskatu genituen momentu horretan konektatuta zauden telefono guztiak. Milaka zenbaki jaso dituzte, baina bilaketak emaitza izango du. Telefono guztiak gultzatu genituen, eta telefono guzti horietatik bakarrik bat agertzen zen 4 puntuetan. Hor zegoen gure susmagarri printzipala. Norena izango ote da telefono zenbakia. Lortutako datu Guardia Zibilari bidali genion, eta haiek baieztatu ziguten nola hor agertzen zen zenbakia pultsera telematiko batena zen. Honelako eskumuturreko telematiko bat izango da giltza ikerketan. Josetxuren bahitzailetako bat nor den argituko baitu. Mohamed Akraf Elbuti. Genero indarkeria kasu bategatik darama honelako geolokalizazio sistema. Eskumuturrekoak Elbutiren mugimenduen berri eman du. Luzeniko hitzorduan, Josetxuren dirua ateratzeko kutxazainean eta autoaren salerosketan kokatu du. Dagoeneko ikertzaileek ez dute zalantzarik. Josetxuren kasua eta aurrekoak konektatuta daude. Gainera Mohamedez gain, bada emakume bat ere gizonak trampara erakarri dituena. Bagenekien Mohamed tailer batean bizi zenan, eta han bertan Guardia Zibilak jarraipenak egin zituen, argazkiak atera zituen, eta ikusi genuen nola Mohamedekin neska bat bizi zen. 3 kasuetan, amodio istorio bat bizitzeko promesaz iritsi dira gizonak Zaragozara. Emakume berberak engainatu ditu, izen ezberdinak erabiltzen ditu, baina beti helburu bakarra du, biktimak lumatzea. Nor da, gizonak hain erraz zoratzen dituen emakume hori. Dulce Angel erasotzailea, Baduko Bella, Edangelin Kandi Dulce du izena, Venezuelakoa zen, eta bertan Venezuelan bere semeak eta ama utzi zituen. Seguruenik, lapurtutako diru guztia edo beintza zati bat eurei bidaltzeko zen. Oso garrantzitsua izan zen gure ikerketan Kandiren argazkia Josetxuren tabletean aurkitzea, datu honekin lortu genuen Kandi inplikatzea. Kandiren kasuan, beste pertsona bat ondoan edukitzeak indartsuago sentiarazten du, eta biktimekiko duen erlazioa guztiz aldatuko da. Elitzateke berdina izango bera bakarrik joanengo bazan, bera baino handiagoa edo indartsuagoa den biktima baten gana. Kide batek laguntzen zion Kandiri eraso guztietan. Gizon bat zen eta ez edonolakoa. Indarkeria bortitza erabiltzeko gai zen gizona, benetako mina egiteko kezkarik ez zuena. Mohamed Asrafek 34 urte zituen, Binarozen bizitzen zen, Tangerrekoa zen, eta oso pertsona violentoa zen. Aurrekariak zituen, hainbat delituengatik, tartean droga eta erasoengatik, baina bere delituen artean larriena genero indarkeriako delitu bat zen, bere bikotekide ohiaren kontra, eta horrezegatik Asrafek pultsera telematiko bat zuen, eta pultsera horri esker pauso asko emango ditu ertzaintzak.
Mohametek eskumuturreko telematikoa izateak maparen gainean jartzen digu pertsona arriskutsu izan daitekeela, hau da, aurrekariak ditu, beraz, indarkeria erabiltzeko arazo gehiegirik ez daukan pertsona bada. Kasu hauetan, beraz, oso posible da indarkeria erabiltzen zuen pertsonak biktimengan Mohamed izatea. Kandi eta Mohamed hilabete batzuk arinago ezagutu ziren Levanten eta dirudienez amodiozko historia bat hasi zuten. Erabaki zuten azkenengoz, Zaragozara joatea. Han Mohamedek zeukan autotailer bat, pabilloi batean, eta horra bizitzera joan ziren. Bertan, etxe bizitza bat zeukalako eginda ere bigarren pizuan. Baina zein motatakoa da haien harremana? Bata bestearen gainetik dago? Bien artean antolatzen dituzte erasoak? Ardura berbera daukate? Horrelako kasuetan, pentsatzen da agian gizonak erabiltzen duela emakumea baduko perfilarekin gizonak kontaktatzeko. Hau da, bere gorpua erabiliko du, objektu bezala erabiliko da, bere biktimekin kontaktuan jartzeko. Orain artekoaren arabera, ez dirudi Kandi behartua dagoenik erasoak egitera. Kandi eta Mohameden arteko erlazioa ez dakigu ze puntutera arte zen sentimentala edo sozioekonomikoa. Azkenean, Kandi uste zena baino botere handigoa zeukan erlazioan, eta bera zen azkenean biktimak aukeratzen zituena eta biktimekin geratzen zena, eta Mohamedek zeukan papera zen babes hori ematea Kandiri, indarkeriaz pinkodeak lortzeko aukera emango zion pertsona. Erasotzaileetako bat lokalizatuta daukate, eta badakite baduko neska berarekin bizi dela. Baina oraindik ez dago Josetxuren berririk. Bizirik ala hilik dago. Josetxuren desagertzetik Mohamedek egin dituen mugimenduak ikertu dituzte, eta galdera guztiak irailaren bukaeran argituko dira. Ia mugimendu guztiak Utebon, Luzenin, Zaragozan ere ikusten ziren. Baina, Utebotik kanpo, bit mugimendu arrabe ikusi genituen. Zonalde hori desertikoa da, eta Utebotik kanpo dago. Horregatik, susmagarria iruditu zitzaigun kokapen hori, eta gainera ikusi genuen hor denbora asko egon zala. La zona en la que fuimos es como un paisaje muy aragonés, es un páramo muy extenso, plano, con unas pequeñas elevaciones donde había zonas aradas, zonas trabajadas y luego otras que eran como un poco zonas con un monte bajo. Barranco del Lobo du izena Mohamed egondako lekuak. Irailaren bukaeran nekazari batek ilotz bat dirudiena aurkitu zuen bertan. Bai Guardia Zibilak eta bai ertzantzak ez zuten zalantzarik izan. Josetxu zen. Cuando ya accedemos al lugar donde estaba la fosa de enterramiento, era evidente que ahí había un hombre porque, aunque lo debían haber cubierto completamente, la putrefacción había hecho que se hinchara un poquito y había quedado, sobre todo la zona del ombligo, había quedado al descubierto. Benetan lan zaila izango da Josetxuren gorpua zulotik ateratzea. Ordu asko emango dituzte horretan. Ikertzaileek ez dute frogarik galdu nahi. Todo eso que salió de la fosa antes de que apareciera el cadáver se iba recogiendo en contenedores y se llevaba a una zona que había un plástico gigante donde dos guardias civiles con unos cedazos iban cribando todo para poder buscar cualquier vestigio que fuera interesante. En ese cribado, pues entre las cosas que apareció fue una colilla. Bere biziko garrantzia izango du zigarrokinak. Gorpua atera eta Josetxu dela ondorioztatu dute. DNA probak baieztatu egingo du. Familia noski lurjota zegoen, baina bestalde lasaitasunez gelditu zen. Zaragozara gerturatu ziren, noski, anai arreba guztiak, gorputza ikusteko eta zehazteko Josetxu zela. Autopsiak baieztatu egin du Josetxuren heriotza bortitza izan zela eta bizirik lurperatu zutela.
Yo diría que los asesinos, en la medida de lo posible, o la gente que acabó con la vida de esta persona, sí que lo que hacen es dejarlo desnudo, es decir, intentan quitarle todo signo de identidad. La autopsia concluyó que tenía diversos golpes en la cabeza, que tenía mecanismos de sujeción, lesiones torácicas, fracturas costales. Eso genera dos cosas. Primero, una conmoción cerebral porque ha recibido golpes con objetos. Había lesiones en el cráneo figuradas. Eso quiere decir que el objeto ha dejado una impronta, una marca, como una huella en el cráneo, en el hueso. Y luego que el conjunto de todas ellas provocan lo que nosotros llamamos un shock traumático asfíctico, es decir, hay un componente de asfixia y hay un componente de traumatismo. Posteriormente, un dato importantísimo fue que en todo el entorno se encontró material pulverulento de tierra en las vías respiratorias. Por lo tanto, sin saber nada más, esa muestra se identificó en la Guardia Civil como parte de tierra del lugar donde había sido enterrado. Josetxuk heriotza krudel eta agonikoa izan zuen. Baina ba altzekiten bere hiltzaileek bizirik lurperatzen ari zirela. Lo que está claro es que los golpes que tiene y los traumatismos que tiene a una persona le van a dejar en un estado comatoso o semicomatoso, con poca conciencia, independientemente que aún respire y aún esté vivo. Esa es un poco nuestra hipótesis, pero evidentemente no podemos establecer post-mortem cuánto tiempo de conciencia llevaba antes de fallecer, evidentemente. La conclusión, yo creo, primera de todas, es que nosotros lo que informamos al juez o al magistrado, en este caso, es que es una muerte violenta de etiología homicida. Bildutako informazio guztiarekin, Guardia Zibilak eta Ertzaintzak Mohamed eta Kandi atxilotu dituzte. Guardia Zibilak eta Ertzaintzak Mohamed eta Kandi atxilotu zituen, eta atxiloketa egin ondoren bizi ziren tailerraren erregistro bat egin genuen. Polizia tailerrera sartu zenean, Mohamed eta Kandi aho zabalik gelditu ziren, eta Mohamed hasi zen esaten kasu horretan ez zuela ezer egin, bere bikotekide ohiaren kontra ez zuela ezer egin, uste zuelako beste kasu batengatik zeudela bertan. Baina Mohamedek Ertzaintza ikusi zuenean, ja momentu horretan bazekien beste gauza bat zela eta isilik gelditu zen, ez zuen ezer gehiago esan. Agenteak hasi ziren guztia arakatzen, pabiloia ikusten, gauza ugari zeuden tailer horretan, esate baterako Josetxuren arropa, Josetxuren motxila, Josetxuren golfeko paloak. Erregistro horren ondorioz, Josetxuren zenbait objektu aurkitu genituen. Bere kotxean gordeta zeuzkan golf palo batzuk, betaurreko batzuk. Pentsio une horretan, Kandik esan zuen komunera joan behar zela. Orduan, utzi zioten joaten komunera, baina agenteak atzetik joan ziren, bazekitelako zeo zer aurkituko zutelaan. Eta horrela izan zen, komunean, ondoan, barruan, aurkitu zuten alde batetik urrezko kate bat eta bestalde eraztun bat, Josetxurenak ziren. Kandi ez zeukan irten biderik, argi eta garbi une horretan harrapatu zuten. Poliziek pabilioi industrialean aurkitutako aztarnak nahikoa dira bikotearen erruduntasuna frogatzeko. Hauesek, aurkitutako frogak. Besteak beste, Josetxuren bidai poltsa. Golf makilak, graduatutako eguzki betaurrekoak, gainera, tailerreko komunean, Josetxuren katea, urrezko katea, eta eraztuna ere aurkitu zituzten. Kandi eta Mohamedek zail izango dute honetatik libre ateratzea. Froga guztiak haien aurkakoak dira. Sarreran aurkitutako objektuak bagenekien Josetxuren zirela, eta horrekin, baieztatu genuen, ez zegoen durarik haiek zirela errudunak. Tailerrean bertan aurkitu zituzten beste hainbat objektu. Ez bakarrik Josetxurenak, baizik eta Florinen autoa bertan zegoen txikituta
eta Julianen betaurrekoak besteak beste. Alde batetik impunitate horrekin jokatzen zuten, ez da azkenean erabiltzen zuten indarkeria horrekin agian pentsatzen zuten inoiz ez zituztela salatuko edo beraiekin ez zutela inoiz emango. Bestetik ere arduragabe puntu bat ere ikusten da bien artean, azkenean ez zutelako inungo konturik hartu gauzak gordetzeko, izkutatzeko, horien kombinazioa, hau da impunitatea eta arduragabekeriarekin jolasten zuten, baita kontrol hori, ez da, esaten zutela, bueno, guk nahi duguna egiten dugu, guk kontrolean daukagu eta gurekin ez dute inoiz emango. Ez poliziak, ez inongo beste biktimek. Familiak azkenean jakindu Josetxuri zer gertatu zaion. Ezin dute sinetsi, bere heriotzaren krudelkeriak eta sufrimenduak lur jota utzi ditu. Ojalá lo paguen y que todos lo veamos y podemos saber decir, estos señores han pagado por lo que han hecho. Y recordar lo buena persona que era, porque era muy bueno, muy bueno. Familiaren nahia, erasotzailea edo erasotzaileak kartzelan bukatzea zen eta horretan borrokan ibili ziren azkenengo momentura arte. Mohamed Akrafen eta Edangelin Kandi Arrietaren aurkako epaiketa 2022ko otsailaren 14an hasiko da. Herri epaimahai batek erabakiko du bi epaituen erruduntasuna eta ardura maila. Baduko hiltzaileek egindako krimen gordinaren xehetasun guztiak entzun beharko dituzte. Eta harriturik geldituko dira akusatuen deklarazioekin. Nuestra idea es, lógicamente, pedir la máxima pena a los presuntamente asesinos y a ver si tenemos suerte y lo conseguimos. Epaiketa oso gogorra izan zen eta hasieratik oso surrealista. Arrarona izan zen, bapatean Kandi berbetan hasi zenean bere burua zuritzeko esan zuela bera beste biktima bat zela, jipoitzen ziotela. Yo no he asesinado a nadie, yo no golpeé a esa persona. Kandi agertu zen epaiketan eta esan zuen Mohamedek bosatzen zuela. Eta azkenean berak ez zuen egin delitu hori bera nahi zuelako. Azkenean izan zen Mohamedengatik. A él lo golpearon, a mí me embridaron, me tuvieron muchos días amenazada. Segurazki Mohamedek, zeukan pultsera telematiko bat eta sexu indarkeriaren kontrako kondena bat. Eta horregatik Kandi erabili zuen olako estrategia absoluzio bat lortzeko, ez? Hori ikusi daiteke bi eratara. Batetik, biek aurretik erabakitako koartada bat izatea epaiketa garaian bandasmena sortzeko, edo bestetik bakoitza bere burua babestu nahian besteari kulpa guztia botatzea. Kaso honetan, koartadaren adibidea ez da posible, hemen ikusten da adibidez, Mohameden erreakzioa eta bere defentsaren erreakzioaren arabera, beraiek ez zutela espero, erru guztia Mohamedi botako zionik. Eta gero Mohameden momentua izan zenean, antzeko egoera bat bizi genuen. Kandiri botazion erru guztia. Y no solamente digo que no lo maté, es que encima digo que lo mató ella. Esaten zuen, berak ez zuela parte hartu onelako ekintzetan, ez erasoetan. Mohamedek entzun zuen Kandiren deklarazioa eta nire ustez izan zen zeozer berria berarentzat eta orduan berak aldatu zuen bere defentsa estrategia justo momentu horretan uste dut. Nire ustez lortzeko bebai absoluzio bat, saiatzen lortzen hori, absoluzio hori. Mohameden erreakzio ikusita garbi zegoen, ez zegoela paktatuta aurretik hori izatea Kandiren jokaera. Hor ikusten da, bien arteko relazioa agian etzela horren sendoa, eta Kandik alzuen guztia egingo zuela bere burua babesteko nartzismo puntu horretatik eta kontrol hori bukaeraraino mantentzeko saiakera horretan. Horrelako defentsetan nahiko normala da bi akusatuak haien kontra pizkat agertzea, azkenean baldin badaude froga guztiak, baldin badira oso argiak, batzutan da azken saiakera lortzeko absoluzio bat edo, ez? Kandiren testigantza ez zuten sinistu lehenengo momentutik datu ugari zeudelako eta Kandiren irudiak zeudelako tailerretik ateratzen, normal, ez zegoen hor
lotuta, Muhamed ez zen izan bere erasotzailea, baizik eta biak beharrezkoak ziren krimen hauek egiteko. Bi akusatuak euren burua zuritzen saiatu ziren, baina ez zien askorako balio izan. Errudun argiak ziren. Culpable de asesinato por la concurrencia de las agravantes de alevosía, ensañamiento y que el asesinato se realizó para evitar que se descubriera la comisión de otro delito. Ikusi dugun bezala, ez da izan eraginkorra, ez? Azkenean, biak izan dira kondenatuak eta kondenak izan dira berdinak bientzat, orduan ez da izan eraginkorra. Familiarentzat epaiketa oso gogorra izan zen, batez ere, jakin zutenean zer nolako egoeratan hil zuten Josetsu. Krudelena izan zen jakitea Josetsu azken momentuan arnasten saiatu zela eta bertan hil zela. Kandik eta Mohamedek hil zuten Josetsu, baina aurreko erasoetan beste laguntzaile bat izan zuten. Komunikabide askok talde kriminal gisa aipatu zituzten. Epai honetan ordea, ez zen frokatutzat eman. Banda kriminala bezala zigortza bai deko zerikusi kondenarekin. Azkenean, kode penalean agertzen da, noiz aplikatzen da cadena perpetua revisable. Eta kasu honetan, ez da izan cadena perpetua revisable, ze ez da egon talde kriminalarik. Mohamedek eta Kandik elkarrekin erasotzen zuten, baina kasu batean beste pertsona bat joan zen eurekin, Jose Antonio Melendez. Jose Antonio Melendez hau agertzen zen banketzeko kameretan. Florinen kasuan gakoak hartu zituen eta banketzera bera gerturatu zen diru guztia ateratzeko. Banda kriminal bat zenaren susmoa zegoen hasiera batean, baina azkenean ikusi zen ez dela posible ezaugarri desberdinengatik. Bata planifikazioa etzelako hobekiena edo onena, bestetik profesionaltasun falta hori zegoelako, eta bestetik kopuruagatik, kide kopuruagatik. Kondena bat ukiteko talde kriminal bezala edo behar dira 3 pertsona edo gehiago. Badirudi beste epaiketa baten bai sartu zen, ze azkenean zeunden 3 pertsona, ez? Egileak izan ziren 3 pertsona, baina kasu honetan Josetsuren kasuan bakarrik zeunden Kandi eta Mohamed. Orduan ezin da sartu delitu hori, ez? Epaiketaren epaia jakin ondoren, Josetsuren anaia, Bitxor, Mohamedi gerturatu zitzaion eta esan zion egindako min guztia ordaindu zezala. Eta kartzelan nahi zuela ikusi betiko. Tuve la posibilidad de acercarme muchísimo a él. Fue cuando la única vez que me miró la cara y pude desahorrarme un poco y decirle que se pudra en la cárcel. Herri epaimaiak ez zuen kriminalen amua irentsi, eta epai gogorrak ezarri zituen. Bakoitzari 34 urteko espetxe zigorra ezarri zien, Josetsu hil, gehiegizko indarkeriaz, baitu, eta beraren bizitzarekiko erabateko mespretsua erakusteagatik. Beste 2 kasuengatik ere zigortu zituzten. Urte asko igaroko dituzte kartzelan. Gure kronika beltzeko gertakaririk latzenetarikoak, utxune eta oinaze izugarria utzi zuen Josetsu maite zutenen artean. Baina baliogarri zaigu, hiltzailerik krudelenak gure artean edonon egon daitezkela gogorarazteko. Baita Aingeru Goxo aurpegi baten atzean ere.